Eta hurrengo gonbidatua Afrika biban dugu, Algortan bizi da. Algortan esaten dut ez getxo, algortaz. Algortakoak be, algorta, algortakoak horiek be. Euskaraz abestu duen jatorri Afrikarreko lehen artista izan zen, bere momentuan. Euskal Herriko musika beltzaren erreferentea da. Musika mota edo estilo mota desberdinak jorratzen ditu, soul, reggae, jazz, egin beharrekoa beak egiteko kapasa ala. Bere izena esan zidatenean, nik berataz akordatzen nintzen bere momentuan Kenofalte, Etxaiak edo Ferminekin elkarlanean ibili izalako, eta erreferente bat zen arlo hortan, baina bakarkako ibilbidea be badauke, eta hori be balorean jarri behar deula. Afrika ez da sekulan geldirik egoten, aurkezle be aritzen da, ETB-en aritzen aritu da, esta es una noche de rock and roll saio, eta ikusten duzu beti musikarekin lotute dagola. Eta adibidez, larun bat hontan, ez baduzu ez ere ginik, gaina sarrera debalde dala, Bilbon arituko da musika jartzen, pintxatzen. Ze musikarekin lotuta dagoen guztia, hor Afrika ager daiteke, ze energiaz beteriko emakume bada. Esaten nizuen bezala, Bilbon, sortxietan, Bilbo Rocken hain zuzen ere, Big Club Bilbo jaialdiaen barruan horri izango dugu Afrika larun batean, baina gaur hemen Portugaleten berabe izaten deula, berari ematen diot hitz, hainbat gauza kontatzeko baditzuelako. Hau pai, kaixo, atxalde ondan hori, ezke ja ez daki zer esan, honek esan da bedana, saiatuko gara, zer esaten. Berak esan dauen moduan algortakoanaz, Bilbon jaioa, eta Portugaleten bizi izan nintzen 2 urtero. Hori inork ez daki. Da gero ja baiun ginen algortara, ez daki zer, nire gurasoak afrikarrak direz, Ekuatore Gineakoak, Ginea Ekuatorial, kolonia espainola, izan zana, hori izan behar bebai. Eta nire etxian, musikian nire txako beti izan da super importantia, beti egon da. Musika ezberdina, nire lagunek entzuten ebenian Benito Lertxundi eta olakuak, banuk entzuten eban soul, Aretha Franklin, Ray Charles eta olako musikia. Musikian plan tradizionala nire herrialdekoa, Nigeriakoa bebai, Fela Kuti, gero ja entzuten eban soul, R&B, blues, funk eta olako musikia entzun izan dut beti, txikitzatik. Gero, 16 urteaz, esan behar neu Euskaldun berri izan ezela bebai, aekan ikasin eban, oindela asko baina Euskaldun berri izanaz, nire etxian etxeben Euskaraz horbaitzen, nire gurasoak etxekiten, nire inguruko jentiak bez, nahiko erdaldunak zirian, eta 16 urteaz neska bat ezagutu neban, Euskaraz horbaitzen nebana, eta nu pentsaten neban, nire txako Euskara bakarri izan asignatura bat. Da gero konturatu nintzen, bizimodu bazala. Euskaraz bizi zeinkela, da esan eban, honek ikasi behar dut. Jentiak esateztan, ez dozu ikasiko, ze ikastolara zara joan da, ordune oso gatza izango da zure txako, ikastia ordune lagatzeko. Eta nuk esaten eban, esetx entzuten dodanean, esaten dut, hauen behar dut, ez? Bakizu, erronka, bai gustaten jatazko. Bai ingot, jo nintzen aekara, hortzen nien eban trinko bat, hilabete bat 5 ordu egunero, pasadia, dana. Atara nintzen hortik pentsaten, euskaraz pentsaten da dana. Eta zane, hori gustaten ja, venga, goiaz. Da jo nintzen, ibilaldietara, Nafarroainez guztietara, kilometro guztizetara, eta nintzen la negra baska. Bai, hori da, hola zan. Eta pasaten nintzen, hau da, Euskaldun baltza. Horrek nire bizitza osoan entzun behar izan dut. Eta gauza asko pasado daz, ez doaz kontako, baina bizirik nago, osake ondo dana. Orduan nire txako musikia beti izan da, zelan esan, aterpe bat modukua ez, triste sentitzen nintzanean, ero mobidaren bat eukin ebanian kaletik, ero lan musikia. Da Walkman, ez dakite gaztetxuak Walkman, da olakua,
hori etorri zanean, niretzako izan zan pasadia, momentu guztizetan musikia zendeban ezer entzuten, lurrera begiratzen daulan ez, problema ibarik. Da, niri salbatozta musikia eta Walkman eta Discman eta, bai, viejinas. Jenteak esaten da, Walkman, bai, urte asko deko daz. Ordune, horreaz, ja, bizi nintzen superposik, aletik superziur, modidaren bat ikusten ebanean, musikia eta listo, niretzako, salbatozta bizitzia eta ana. Ordune, hasi nintzen abesten, komposatzen, ondinoku hori musika soul, da holan hip-hopa, rap eta holan entzuten, da bapatian, entzune ban talde bat holan, eitzen ebana, eska eta holakua kortatu. Eta hau zer da? Guapo. Bakizu, niretzako antzerakoa ez, neuk entzuten eban musikiaz konparauta, antzerakoa zan. Ordun esan eban, ikasi nahi dut. Jabanek izen euskara, ikasi nahi dudaz kanta guztizak, eta ju nintzen kortaturen nire lehengoko kontzertura. Pasada. Negurin izan zan, akordatenaz, eta hortik aurrera, jadan esan, pasada. Kulturia eta mugimendua, eguanen mugimendua egun horietan nahiko diferentia zen gaur egungo mugimenduaz konparauta. 80. hamarkadan, 80. hamarkadan, badakigu zer zegoan, ez? Orduan, euskara asko, berbaitzen eban, musika euskara entzuten hasi nintzen, da guztain jatan. Orduan, hasi nintzen bebai, 18 urtea zerolan, Keno Falte talde batian, ez dakit ezautuko zen, Keno Falte reggae talde bat santutxukoa, eurek erdaraz abesten eben, baina ju nintzen, zen euri gustatzen jatana da, esenari izuan egotia, da listo, berdin jatan. Da hortzen egon, da dantzaten, koruak itxene bazan, baina emoten eban neu kantantian nintzala, da pentsaten egunen baten neu aurrin egon gonaz, bakizu hola, preparaten ezaiaten dana, da hortzen egoan, da amaitzu zan hori, mogoie kontzertu eman genduan, da bidaiatuta dana, ez, kanpora jungi, Valentziara tolan kanpora dinoten, emoten, Valentzia, Espainiara, Madrilera eta dana, da hortzen egon da, esan, gustate jat. Amaitzu zan hori, da bapatian, nire lagun bateke, euskaldun du naguen tipuak, Alain Labajo ditzen da, eta berari esker ezagutzen dut Euskal Herria mendizake amengo historia eta dana. Nuk ez neban ezagutzen nire kultura afrikarra da, parkatu, eta ordu nire gurasuek, hori iraketxiztan, Afrikako moidia, historia, kolonizazio jau dana, eta amengua alainea zikasi neban, eta euskararen garrantzia, euskaldunen kultura ze politxa dan, eta bere ganatu ineban, apropiazion kultural. Esate, bai, la negra baska, bai, izango naz, a muerte. Ordune, esatez tamen, gaiungo gara lekitxora ez daki zer dau talde bat superona, superguapu lekitxoko gaztetxera jungo gara, o bestia ez daki zer, bai, etxaiak deitzen dira, etxaiak, ze izen politxa, etxaiak, entzuten baduzu, etxaiak, potenti. Bai, jungo gara ikusten, bai, jungo gara, venga, jungin ginean da, hola, pasa, lekitxo, neban ezagutzen bez. Esaten eban, honek euskeria, zer esaten ari? Eneban, ez zer ulertzen. Zeo zer. Honek euskeria da. Bai, bale. Juten ginean lekitxora, oezakin, bueno, Euskal Herri osuan etxaiak enatxine. Plan de fan, grupi totala. Eta egun ematen entzune bane Bilboko jaizetan, joko ebela horre la Plaza del Gas. La Plaza del Gas? Wow, la Plaza del Gas. Hortzen joten da, lehengo kolerruan, da neunintzan baltza bakarra la Plaza del Gas osuan. Da eurek bazekiten, da neu hor holan, en plan, agarrata, en plan, mugidu barik, en plan, inork ez naukenduko tokisa, eta kontzertua kanta guztizak abesten da, inigito. Eguan abesten da, begiraten, en plan, honek baltzake euskaraz ari da, abesten, bera eguan holan, buru alertu. Eta, neuko lan, lanak abesten, alainea, ez dakize, ze guapu, eta tipua holan. Denbora guztian begiraten da, etxin eban ziniztu, da begiraten eban, en plan, bestei, en plan, como, hamen dau beltza bat, baina bestioz euden holan. Eta bukatu zan holan kontzertua, da geunden horre itxonin behar zan jaizteko, ez? Akordaten zari, en plan, kriston, en plan, eta itxonin behar, hamen itxonin goa, superposik, eta batin segura, eta bat etortzen da. Honek esaten daue barrura juteko kamerinuna eta neu, nor, honek,
etxaiakekoak baita, no flipatena, super nervizia, jama, bihotzeku eta holane, bale, esan, alain neuaz, etorri, sartu ginean, eta hor zeuan, aguo, bueno, danak, neu flipaten, imaginatu, grupizara eta hortzen zauz. Da horrekin, inigitok esan dau, beltz bat eguala, ez dakiz zer, euskara, zabezta, euskalduna zara ero jo, bai ez pentsateo ze, ez dut zutu lertzen. Bai, denbora guztian, bai, holan, lekitxarra, flipaten. Orduan, bueno, hasi ginen eurakin berbaitzen hau bestia, emon telefonoa, lehen etxeuan mobilarik, orduan, etxeko telefonua, eta neu bizi nintzen Hernanin, osea, ja dana komplikatu itzen da. Bai, ikasten eban, zuzen bide. Zabal, 3. urtera, eta gara esan eban, ez da neuria. Oltzen itxiko, baina, bueno, zer badakit, badakizu kulturi hartzen dozu, en plan, kultura orokorra, zer badakit. Orduan, emon eutxan, inigitori jun nintzen eurakin de fiestas, daki zer Bilboko jaizetan, da gero, benga, etxera, da 3 hilabetero lau pasa, eta jun nintzen Hernanin, bizitzen, Gernikarreaz bizitzen, nire bizitza izan da, brutala. Da Gernikarrak etotzen da, maia, Afri, telefonora, nor da, aguo. Denbora guztizan da bromak botaten dara, venga, bai, noski, aguo, bai, esaten da, bera eguan txuri holan, Bai, aguo, eta nire, ze esaten dozu, bai, jo nintzen, kaixo, aguo, deko lagun bat, oso ondo imitaten dauela. Esaten da, bai, aritza, venga, gero arte, eta, egin plan, zer egin dozu, ez dala, aguo, bai, jode, tio, zer egin dozu. Ostea beditu, ez, parkatu Afrika, aguo naz, da orduan, ahotsa baki zuen, hauen ahotsa zakit ezagotu zuen, kaixo, Gabon, da hori izan eban, aiba, aguo zara, bai, lekitxotik deitzen zaitzut, ez eskegi mesedez, ze eske dekogu movida bat, kantante bat dekogu, diska berri bat egin gau, eta dekogun kantantia, kantzatu dau, normal. Eta esan dago, bueno, eta beste bat behar dugu, eta inigitok esan dozta, zeuka abesten dozula, ez dakizer, eta etxeban ez da entzun bez nire hotza. Baina zate, baltza honek abesten dau. Bale, etorriko zara lekitxora, probatxo bat eitzen, hau bestia, jo nintzen lekitxora, eta bueno, eta mejor del mundo. Da hortzen egon nintzen bizitzen, lekitxo eta ondarrun tartin holan 8 urtero nintzen, da horrezatik euskeria, nastiza badekot, da ez da laizebez da neuria, neure euskera da. Da hortzen egon nintzen, ez dakiz zenbat urte pasadia benetan, nire bizitzako urterik onenak. Bueno, badauze gehiago gero, baina bueno, amatxu zan hori bebai, da gero, bueno, eta bitartin, Ferminegaz kolaborazioak indodaz, hori bebai beste akampada baten jartzunen ero, ez dakit, akampada guetan, en plan supera ondizak mogoioi jente, eta Fermin eguan holan begiraten demora guztizan. Nego, berbaitzen da bera holan. Eta nuen plan, honek ze hosti, oza, ja nervizi pintzen ari da. Eta ni mugitu nintzen da bera holan, gero ezagutu neba beba, eta zan eguan holan numeroak egitzen kalkulak, eta galdetzen da begiratzen da, etorri zan, urbildu zan, kaixo, Ferminaz, jo, bai, sorpresia, bai. Kaixo, Fermin, ez dakiz zer, diska bat grabatzen ari naz, Brigadistak Sound System, da korista bihar dut, eta gustatu jazeura hotxa. Esan dut, bale? Grabako zu jau. Jode! Etxaiak, Fermin, bakizuten lehengoko kontzertua, izan zan, beran kontzertua, enutzen esan, en plan, biztradura. Bai. Da, junginan, beragaz grabatu, super ondo, Inigo Muguruzagaz bebai, grabatu neban, beragaz super majua da, eta hortik zagarroi, diska horretan, eta hasi nintzen mugidutzen Gontzal Mendibil, Kepa Junkera, en plan kolaborazioak, eta bueno, zer da, ez. Eta hori amaitzu zen, ez dakizen bat urte egon nintzen oran abesten zirkuito honetan, eta gero esan eban, neuria ingot. Ja, kantzatu ginen, urte asko zirean. Eta neuk betidanik entzun izan dodana egin nahi dut, soul, R&B, ez dakizer, kriston hostiza izan, parkatu, baina bapatian, etxaiaketik etorrita soul, R&B, hip-hop, jentia guan holan, hau zer da, zeuk esan dozunaren, ez? Kanbizaten dozunin da, jentik ez da ulertzen, en plan, niri gustatzen jate, hobeto etxaiaken zeundenian, bai, badakit, baina, eta ganera hemen ez da soul, R&B,
eta olako kulturari nahiko gatza izaten ari da, hemen ere proiektu ere proposinoia sartzia. Eta horretan gabiz, ez? Holan, luchando, egunero. Gero ju nintzan ametik esan amanga, me piro, ju nintzan Barcelonara, Ibizara, horre nintzan flamenko fusiño talde batian, segatik ez? Flamenku pasadia, gustaten jat asko, mogoien gauza dauz, sartzen zara eta gero, arrapata geratzen zara hortzen. Orduan, flamenko fusiño talde batian, Kalima, ez dakit ezagutuko zen, ez baduzu ezagutzen, oso ona, Bartzelonakoak, eta denetarik eguan taldian. Dibertsidadia, toki ezberdinetatik gentozen danak. Hortik beste irukote bat aterazan, ingeles ezazin nintzen abesten, egon bidaiatzen munduan zehar azkenengo 12 urtetan desagertuta egon naizela. Baina nintzen Ibizara, Bartzelona, egon bizitzen Polonian, Japonian, Londres, Berlin, munduan zehar. Ingeles ezabesten, dantzaten dana emoten, brutal, eta mena bueltan. Hola, ostea be. Zan, venga, ja, vieji ez, baina bakizu, ja, ez hain gaztia esango. Orduan ja, eta familia eta dana, da gurazuke, hori, San Juin bihar. Eta hemen gauz, pintzaten, ze betidanik eguztatuen jate musikia, da pintzaten dut, solan pintzatu, abestu, presentatu, fakturia pagain behar direz, orduan denetai, zozer edozein gauzatarako birbana zue, gero pasako txe telefonua eta dana, eta hori, hemen gabiz, bebai egin dute festival bat, Pentagrama Fest, deitzen dana, anistasunari buruzko festival bat, danotxako ez bakarrik anistasun kulturala, Anistasun funtzionala, sexuala, religiosoa, danontzako, neuk pentsaten dute danontzako tokia dauela, ero egon behar dela, danoteko gulazo zerrezateko talentua, ero ez talentua, baina batu inbegarela pizkat gehiago, listo!